Kaixo, gaur kirol golasen antzerkia egingo dugu. Ni Uritzen naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Maiu naiz eta antzerki honetan bolitza izango naiz. Kaixo, ni Ander naiz eta antzerki honetan txorigelako bat izango naiz. Kaixo, ni Ander naiz eta antzerki honetan txorigelako bat izango naiz. Kaixo, ni Jon naiz eta antzerki honetan txorigelako bat izango naiz. Kaixo, nire naiz eta antzerki honetan txorigelako bat izango naiz. Kaixo, ni Jon naiz eta antzerki honetan txorigelako bat izango naiz. Kaixo, ni Aitana naiz eta antzerki honetan txorigelako bat izango naiz. Kaixo, ni Kar naiz eta antzerki honetan barazkilogelako bat izango naiz. Kaixo, ni Luka naiz eta antzerki honetan barazkilogelako bat izango naiz. Kaixo, ni Terba naiz eta antzerki honetan barazkilogelako bat izango naiz. Kaixo, ni Maria naiz eta antzerki honetan barazkilogelako bat izango naiz. Kaixo, ni Alek naiz eta antzerki honetan barazkilogelako bat izango naiz. Kaixo, ni Odane naiz eta antzerki honetan barazkilogelako bat izango naiz. Egun batean kirol jolasak ospatu ziren. Eta kirol jolasak ekintzak olimpiadak dira. Orain luzera jauze egingo dugu. Txoriagelatik Irene, Jon Gabilondo, eta Ander Inbizko. Barazkilogela, Luka, Alex, eta Maria. Orain 50 metro egingo du. Txoriagela, Jon Kobo. Ander Gallardi. Barazkilogela, Kari. Prest! Orain sokatera egingo dugu. Txorigelako guztiak eta barazkiloko guztiak. Kris, kras, kris, kras, kris, kras, kris, kras, kris, kras, kris, kras, kris. Eta proba guztiak oso ondo egin zuten eta txorea irabazi zuen puntu batengatik. Bigarren postuan, Barazkilo!